Kaixo, arratsaldeon guztioi eta ongi etorri Eskura Zentruak antolatu duen bigarren giza eskubideen inguruko baliabide pedagogikoen azokara. Eskura Zentrua, ez dakit ezagutzen duzuen, baino duela 2 urte sortu zen Donostian, eta giza eskubideen inguruko baliabide pedagogikoekin egiten du lan Donostiako udalarekin, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin eta Eusko Jaurlaritzarekin batera. Zein da Eskura Zentruaren helburua? Helburua da komunitate bat formatzea non dauzkagun eskubideak ezagutzen ditugun eta horietako eskubideren bat urratuta edo estalirik badago argira atera dadin. Aurten, COVID-a dela medio, reinventatu behar izan dugu formatoa, eta naiz eta lehengo urtean fisikoki azoka modura izan, aurten online bidez egin behar izan dugu saioa. Orduan, aurten ikusezin bihurtutako pertsonak lausotutako eskubideak izeneko saio honetan, etxerik gabeko pertsonen errealitatea ezagutuko dugu. Bertako pertsonen errealitatea gertutik ezagutu ahal izateko, eta gero dauzkagun erakunde ezberdinetako baliabide pedagogikoak ezagutuko ditugu. Saioak zati ezberdinak izango ditu, batetik inguru bat edukiko dugu hemen aurrean dauzkagun pertsonekin, ondoren galderak egiteko tartetxo bat edukiko duzue, eta gero erakunde bakoitzak baliabide pedagogiko bat erakutsiko digu. Eta gero ja, saio amaitu alizateko, Jon Martin daukagu bertso saio batekin brotxe finala emateko. Así que, mil esker hor egoteagatik. Orain, gure inguruan dauzkagun pertsonak ezagutuko ditugu. Jose Mari Larrañaga, Rachel Kartetik, Miren Ibarrondo, Bizitegi Elkartetik Bizkaiatik, eta Joseba Gaia, Caritas Bizkaiatik. Kaixo, arratsaldeon guztioi, ongi etorriak. Hasteko, kokaiguzu pixkat bakoitzan nondik zatozten, zein den zuen eguneroko tasuneko lana, zer egiten duzue etxerik gabeko pertsonekin? Bueno, ni Caritas Bizkaian etxebakoen arloko koordinatzailea naiz. Ordan, zerbitzu ezberdinen arloa sortzen duten, tarte horretan nik koordinatzen dut zein den metodologia, zelan egiten duen guztia, eta kudeak eta kontuetan aritzen naiz, eta ere, eragin politikorako lanean ere, sareetan, eta gauza ezberdinetan. Osongi, mila esker, Joseba. Zu, Maria, non zabiltz? Nire kasuan, ni eguneko zentru baten lan egiten dut bizitegin, onartu du izena eguneko zentru horrek, eta exigentzia basuko zentrua da. Orduan, pertsonak datoz ordu tarte zehatz batean, irekita dago urteko egun guztietan, eta dutxa hartzeko, garbigailua jartzeko, deskantzatzeko, kafetxo bat hartzeko. Egoteko. Hori da, egoteko. Hori da, goxo egoteko. Eta zu, Jose Mari, kontanos. Bueno, tu laburren arratz. Bai, lasai. A ver, yo soy el presidente de Arratz, pero soy un trabajador de Arratz. De hecho, trabajo en un programa TEAC, que trabajamos con prisión y con gente en exclusión. Y en Arratz, pues trabajamos con prostitución, empezamos trabajando con prisión y hemos terminado trabajando con personas sin hogar. Llevamos el centro de día del Estía, el Gaueko, del Ayuntamiento de Donosti, programas con diputación y tal, por ahí andamos. Ongi etorriak, hirukote. Nola sentitzen dezue gaiaren izenburua? Ikustezin bihurtutako pertsonak, ikustezin sentitzen direla pentsatzen alduzue, etxerik gabeko pertsonak? Ez dakit, nola baita esateko esan dezeku baietz. Baina hori bakoitzaren arabera izango da. Alde batetik pertsona guztiok ezberdinak gara eta etxebako guztiak ezberdinak dira ere. Eta bizitzen ari diren egoera, naiz eta gauzak amankomunean izan, ezberdina da. Orduan, segun eta ze nolako mugimendua daukaten bere bizitzan eta ze dinamikak eramaten dituzten, bere ikusezin sentimendu hori handiagoa edo txikiagoa izango da. Beste alde batetik, badago kontu bat, gero eta
normalean, egoera horretan erortzen zarenean, zure laguntza zare asko joan dira apurtzen, eta orduan, normalean, ikusi zin bihurtzen zara, gero eta urrunago zaude, naiz eta alboan egon, gizartetik. Helduko da momentu bat, non, ez dakit nik zer sentituko dudan pertsona bezala gizartearen aurrean, baina gizartearentzat ia altzari bat bihurtuko naiz, kalean banago. Orduan jendea pasatzen da nire albotik eta altzari bat bezala izango naiz kale askotan. Askotan ikusten dugu jendea egoten dela leku berdinean, ematen egun osoa, eta ohitzen gara, semaforoa bezala ohitzen gara, eta orduan efektu hori lortu dugu, ezta, ikusten zein efektu hori. Zelan sentitzen naizen ni, edo ni gizarte bezala zeo zer egin aldudan, noski, zeo zer egin aldut, eta horretarako, lan egiten dugu elkarte ezberdinak, jendeari, helarazteko, pertsona hori egoera horretan badago zeo zergatik izango dela, eta zeo zer gertatu zaiola. Eta gertatzen zaizkien gauza horiek, ez direla gauza arraroak. Edo zeinek pairatu ditzazken egoerak direla, eta orduan lehenago edo geroago batzuk guk ere izango ditugu. Orduan, zelan eta zare laguntzak ditugun, edo ze errekurtso ditugun guk aurrera ateratzeko, horren arabera ingo dugu gure bizitza, eta erorriko gara, edo ez, edo erortzen bagara ere, aurrera aterako gara errezago edo ez. Zuk esandakoaren arira burura etortzen ez? Ez dakit den beraiek ikustezin sentitzen direla, edo guk era batean ikustezin sentitzera, ez? Osea, guk eragina daukagun ikusten sentitzen horretan, ez? Osea, guk bihurtzen ditugula ikustezin de alguna manera. Denetarik izango da, baina alde batetik zuk ikusten baduzu pertsona bat egoera horretan, azkenean horren esan nahia, edo alde batetik izan alda, gizartea ez doala ondo, gizartea ez badoa ondo, eta edo olako pertsona bat olako egoeran badago gizartea ez doa ondo, eta nik ez dut ikusi nahi nire sistema edo nire gizartea txarto doala, orduan ez dut begiratzen edo, eta askotan horregatik, gertatzen dira, nahi duzula zeo zer martxan jarri laguntza emateko, eta gizarteak botatzen ditu, ez ditu bere auzoetan nahi, orduan, ez dugu ikusi nahi. Badakigu dagoela, baina ez dugu ikusi nahi. Hori da, zuek nola bizi duzu hau? Un ejemplo clarísimo es cuando pasas en tren o en coche por Martutene. Nadie ve la cárcel, ni quiere verla. Claro. Zer dagoen nor barruan ez, pasa desapercibido. La gente se siente invisible, algunos quieren ser invisibles, yo creo que una minoría de los que están en la calle. Es verdad que invisibles en derechos, es lo que yo siento como trabajador y lo que noto en ellos, que quieren conseguir una serie de cosas y no tienen esa puerta abierta. Por mucho que les ayudemos, estemos las entidades, cuesta muchísimo, mucha dificultad. Si encima la sociedad no te apoya, claro, otra piedra encima, ¿no? Es difícil, hay un montón de problemas que hay que trabajar, que hay que profundizar, y no es sencillo, no es sencillo. Batzuk esaten dute, invisible sentitzen naiz eta holan esaten dute. Beste batzuk ez dute esaten horrela, baina bai kontatzen dutenarekin, ikusten dugu nola ez diren entzunda sentitzen, agian doaz ez dakit nora laguntza eskatzera edo zeo zer tramitatzera, eta ez dira entzunda sentitzen, eta gure laguntza behar dute agian ara joateko eta behar dutena lortzeko. Zergaitik joan behar gara eurekin, zergatik joan behar dira ezitzaile batekin, ez dakit, kontu bat irekitzeko bankuan edo ez dakit zein tramite egiteko berdin dite, zergaitik joan behar da pertsona bat beste pertsona batekin. Orduan, zentzu horretan gauza txiki horietan bai ikusten da, batzuentzako agian bai invisibleak direla eta batzuk invisible sentitzen direla. Bai, hor komentatu dezue pixka bat eskubide hitza, ez? Eta lakite etxerik gabeko pertsonak zein eskubide dituzten? Batzutan zaila da, sare hori ez badekozu, informazioa lortu eta informazio izatea.
Orduan guri batzutan kostatzen bazaigu zeintzuk diren gure eskubideak jakitea, sarerik ez badekozu eta informaziorik ezin badozu lortu edo zaila badekozu informazio hori lortzea, zaila da jakitea ze eskubide dituzun. Bai, nik uste dut erakundeek papel oso garrantzitsua daukagula, ez? Zentzu horretan, pertsonen eskubideak zein diren jakitea eta gero beraiei buelkatzea beraiek bete ahal izateko, ezta? Egin ahal izateko. Bai, a ber, eta gainera badau beste gauza bat, alde batetik, esaten zenuen bezala, guretzat askotan zaila da jakitea zeintzuk diren gure eskubideak, gizartetik edo olako burokrasetik urrun basauz, asko zailagoa da. Baina bakarri begiratu behar dugu, azken 12 urtetan edo gutxi hau, zenbat aldatu diren gauzak eta zenbat eskubide galdu ditugun. Eta etxe bakoak galdu dituzte eskubide pilo bat. Baina, gizarteak ez du ikusten. Eta zen nahi dut, duela, izan zen justo Patxi Lopezen gobernuan hor aldatu zen, RGIren legea, eta hor zenbat pertsona bizi altziren pisu baten eta RGIa eduki, eztan? Lehen, ondo bazegoen pisua eta bakoitzak bere leku duina bazuen, ez zegoen inoako problemarik laguntza ezberdinak egoteko etxe bizitza batean. Momentu horretatik 2 pertsona bakarrik kobratu zuten etxe berean. Gure erkidego honetan ez dago etxe bizitza asko. Alokatzeko gutxiago. Eta egoera txarran dauzen pertsonentzat, azkenean, inmobiliare asko esaten dute, ez. Orduan, oso zaila dago. Eta, orduan, ez da bakarri jakitea ze eskubide dituzun, baizik eta eskubideak murrizten joan direla urteen poderioz. Eta ia konturatu gabe, gertatu dela. Beste alde batetik, azkenean jende gutxi da. Jente asko dago egoera horretan, baina gizarte osoan jente gutxi da. Ehuneko hori oso txikia da. Eta niko goratzen dut, duela urte batzuk, justo atera zuten etxe bizitza legea, baina atera zuten gero turismo legea ere, eta aterako zuten RGIaren borradore berria zegoen, horri pintzeko, eta orduan batean egin genuen olako triangulazio bat, eta justo erdian bazegoen zulotxo bat, eta zulo horretan, bazeuden ia guk hartatzen ditugun pertsona guztiak. Hoientzat, zulo bat zegoen, eta joan ginen, udalera, eta hitz egiten, kontutan hartu duzue hau, ikusi duzue hau, eta esan ziguten. Egia da, baina ehuneko 0, ez dakizen bat da. Orduan, garrantzia dauka, baina segunetan norentzat dauka garrantzia. Eskubideak murrizten joaten dira, eta azkenean jendearentzat oso zaila da horrela ateratzea. Jose Marik izan du lehen, gauza bat da, guk horregotea, beraiek jakitea edo alizatea, baina guztion artean ere oso zaila da. Azkenean, daukagun sistemak ez du ahalbidetzen jendea horrela ateratzea. Eta ze eskatuko genioke sistemari adibidez, ez? Administrazioak komentatu ditugu hor, azkenean funtsezkoak direla, eskubide hauek, pertsona hauek garatu ahal izateko. Ze eskatuko genieke administrazioei? Nik beak esan du nahi, yo le sumaría todo el problema que tenemos con extranjería. Porque en la calle hay mucho extranjero que no tiene derecho a nada porque no tiene ni documentación, ni papeles, ni padrón. O sea, basikoa ezin du lotu. Hortikan noazoaz. Atzera. Erabat. O sea, da perfil hori eta zaigia hitz egiten. Pila bat eta, claro, ze eskubide. Behai badakite teoria ez, gauza hauek egin dezaket, eskatzen dute gure laguntza. Pero no es sencillo porque nos sentimos impotentes, ellos, nosotros, ante eso que le pedimos a la administración, que se suavice extranjería, que empiece a regularizar a gente que lleva años aquí tramitando, haciendo cursos, formándose, haciendo cosas, que la Lanbide suavice el tema de los 3 años, que hay gente que no entra, etxe bat, ez dakit nola, zaila da, denentzat, lan egiten du nahi eta ez. Eskubide bezala, ez da? Eskubide bezala. La administrazioak elkartzea, o sea, no entendemos cómo Osakidetza va por su lado, Etxebide va por su lado, Vivienda va por su lado, Servicios Sociales va por su lado, nos mareamos. La gente necesita que se unifiquen, que unifiquen criterios, que no se abran una puerta en la que todo se una.
Tenemos todo en bandas, cerrado, es una locura. Para nosotros, imagínate, por una persona que está en la calle. Bai. Pensaba también, ¿no? Leía en algún sitio que para que en la administración lleguen a cambiar cosas, tiene que haber un cambio social, ¿no? La sociedad tiene que realmente ver ese cambio para que luego en la administración se pueda trasladar. Nola ikusten dezute hau? Ze pentsatzen dezute honen inguruan? A ber, jendartearen partetik bai konpromiso bat egon behar da. Hori argi dago. Baina jendarteak bakarrik bez ezin du lortu. Osea, politika bat, adibidez, etxebizitza politika bat aldatu behar da administraziotik. Osea, nahiz eta jendarteak eskatu gero, hori egin behar da. Ez dakit alde batetik, zein bestetik lehenengo, baina gauzak aldatu behar dira. Osea, Para prisión y para pedir la competencia en prisiones ya han unificado servicios sociales, justicia, derechos humanos. Cuando se quiere se hace, ¿eh? Y no es que la gente esté concienciada con los presos. Cuando se quiere se hace. Y yo creo que la gente con las personas sin hogar están tan concienciada como Euskal Preso, Euskal Herrira y como muchas situaciones, ¿no? O sea, si se quiere se puede hacer, es ponerse a ello. Zergatik ez dago interes hau? Ez dakit interesa kontua den. Bueno, hemen administrazio asko ditugu eta bakotzak eskuduntza ezberdinak ditu eta gainera, bueno, lurralde historikoak eta gure erkidegoa kuriosoa da. Ordenatzeko eta zaila da, eta gero interes ezberdinak daude. Gizarte legea martxan jarri zenean eta geneukan hiru administrazio ezberdin eta hiru alderdi politiko ezberdin momentu horretan. Gero gauzak aldatu indira. Baina ikusi dugu zelan berdin dion alderdi politiko ezberdinak egon edo alderdi berdina izan, beraien artean ere ez dute adosten gauzak, ez dakit ondo zerraetik. Daukagun egoera oraintze bertan, badar mazkigu ja urte asko egoera txarrera joaten dela eta joan dela, baina oso azkar gainera. Estrategia bat adostu zen, martxan jarri edo, ez dakit, nik uste dut nahiko potentea dela estrategia hori, etxebako tasuna murrizteko edo desagerarazteko gure erkidegoan, baina aurrekonturik gabe. Orduan, honetarako inbertsioa behar da, eta estrategia horretan jartzen du justo, Jose Marik eta Mirenek esan dutena, behar da, ez bakarrik elkarteen arteko baizik, eta administrazio ezberdinen arteko adostasun bat, ez koordinazioa ez, adostasun bat bide beretik joateko. Eta orduan, hori ez bakarrik etxebakoentzat, baina gakoa hor dago, guztion artean politika ezberdinak lerrotuta egotea, baina gizarte osoarentzat ere. Orduan, hor arazo handia dugu, baina beste gauza batzuentzat ere ados jartzen dira, eskatzen diegu ados jartzeko ere. Bai, eta baliabide pedagogikoek uste zuten guzti honetan eragina eduki dezakenik? Gizartearengan, bai. Bai, jendartearen begira, bai. Osa, komentatu duguna, jendartea kontzientzatu eta sensibilizatu behar badugu, baliabide pedagogikoak beharrezkoak dira. Baina, karo, bestera begiratzen badugu, igual ez dira hain zuzenak edo ez daude zuzenduta administraziorako. Berdina, bai. Elkartea, bai. Estamos intentando concienciar con radios, con teatro, sacando a la sociedad lo que hacemos, vale, y cuenta, pero hay más pasos que dar. Eta zein dira pausu, zer falta da? Con el COVID ha sido un ejemplo de cómo las administraciones se han unido. El de Nurratza, la Diputación de Guipúzcoa con el Ayuntamiento de San Sebastián han creado rápidos sitios para... O sea, hay ejemplos de cómo la administración se une y hace las cosas bien cuando quiere. ¿Se pueden mejorar? Sí, el trabajo nuestro también, pero han estado ahí. Yo he visto al alcalde de Donosti dando el callo, a la concejala, a la diputada, o sea, y saben la realidad. De hecho, en estos momentos nos hemos dado cuenta de la realidad de las personas sin hogar, que no era así, es así. O sea, hemos pasado de 145 en el 2018 a 400 personas sin hogar aquí en Donosti. O sea, ya no hablemos en Guipúzcoa. Y saben la realidad y se han implicado y la conocen. Pero hoy en día está ocurriendo todo lo contrario. La DIPU va por su lado, la Ayuntamiento va por su lado. Tiene que venir otro
otra pandemia, otra para unirnos. No, preparémonos antes, ¿no? Es que yo creo que, y además que se ve, que en diciembre vuelve otra vez la historia. Esas 400 personas van a ir a la calle otra vez después de las ayudas. Que otras 400 o 600, o sea, no, por favor. Y en su mano está. Azkenean falta dena da pixka bat esaten genuena, ez? Batzea, denon indarrak batzea, ez da? Da egin dugu, nahi dugunean. Ez era arraroa, baina guretzat egia da azken urteetan oso arraro izan dela. Badauz hor foro ezberdinan, non ikusten ditugun, elkarte ezberdinetako eta administrazio ezberdinetako jente pilo bat, eta sistema ezberdinetakoak ere, departamentu ezberdinetakoak. Ezkena esaten duzu, benetan hor lerrotuta daude, hauen politikak ez daude. Zuguaten zara ambulategira, osakidetzak eta jantzen du, erdian pertsona, jartzen du kartelean. Derecho. Y tu obligación, ganera. Eta orduan esan duzu, zer gertatzen da hori ez baliatzeko, ez da hori ez albidetzeko. Bueno, azpitik beste gauza asko dauz, ez da? Lege ezberdinen garapena klabea da, eta ez dira garatu. Azken urteetan martxan jarri diren legeak ez dira garatu. Etxebizitza legea, gizarte zerbitzuen legea, eta beste lege batzuk ez dira garatu orduan. Ez badira garatzen, lehen baino okerrago gaude. Eta orduan, zautzen duzu errekurtso pilo bat, eta jendea nekatzen da, eta sistema bera nekatzen da ere, estruktura apurtzen da, apurka. Orduan, hor martzan jarri behar da zeo zer. Agian, administrazioekin pedagogia egiteko modu aldatu behar dugu? Agian bai. Jose Mari izan du, guk ere hobetzeko gauza pil bat ditugu, eta egia da, guk ez gara perfektua. Falta un poco de marketing igual. Baina agian da, Jose Marik esan duena bai, azkenean behar izan denean, aktibatu da. Eta hurbildu egin dira, eta posturak hurbildu dira, eta saiatu gara, ez egotea jendeak kalean, ez? Agian osasuna sana itzakia, edo pandemia sana itzakia, baina lortu egin da ez erariko berenean, baina lortu egin da baliabide gehiago egotea eta era desberdin baten funtzionatzea. Orduan, pandemiak hori ekarri du, zer egiten dugu orain? Zer gertatuko da orain? Eta pertsonek nora joango dira pertsona horiek? Eta gainera pertsona horiek datoz zentruetara esaten, zer gertatuko da orain? Claro. Daroaguz adibidez, hilabete batzuk, gozariarekin, baskariarekin, afariarekin eta ohe batekin. Eta orain? Eta orain berriro kalera. Eta nola eskatzen dute hau pertsonek? Nun eskatzen dute hau pertsonek? Pertsonak elkartea, Gure erakundeetan, ez da? Bai. Azkenean, agian bilatu behar da modua edo ahots horiek iritsi behar diren lekura iristeko edo... Baina ahotsak iristen dira, guk badarazkigu ja urte batzuk Bilbon, non beste bi elkartea sortu genuen plataforma, eta gure manifestazioak eta gauza ezberdinak martxan jarri ditugu, helarazteko administrazio ezberdinei, modu ezberdinetan, registro, zuzenean, ez dakiz zer, modu ezberdinetan, eta hartzen dute, baina gero ez dauka eraginik. Azken urteetan, eragina lortzeko kapazitatea galdu dugu, ez dakit zer, gero badauz hori alderdien majoria ezberdinak eta guzti hori, eta zeo zer egongo da horre ere, baina, garrantzia galdu dugu, hori harri dago. No es sencillo, y menos en esta situación, hay que sacar dineros, todo lo que tú quieras, pero es que lo que no podemos hacer es, durante unos meses, responder a lo que había y responder bien. En San Sebastián, a las 200 personas que había en los albergues se les ha colocado en algún sitio, y a los 4 meses a la calle, otra vez todos de nuevo. Eso no es responder. Se ha respondido bien, pero continúa, no la cagues. O sea, pues el plan de personas sin hogar 2018-2021 que hay planteado, llévalo adelante, plantealo bien. ¿Dónde ha estado Eduel en toda esta película? ¿Se han juntado en todos estos meses? O sea, poner en marcha eso. O sea, si no pedimos más, poner en marcha el plan de personas sin hogar. Juntaros las 3 administraciones y hacer algo. Y contar con las entidades que son las que a pie de calle les conocemos y estamos ahí dando el callo. Y se ha hecho en estos meses, no lo dejemos todo atrás.
Entonces, haremos las cosas bien y seguiremos haciéndolas mejor. Si no, es que vamos a hacer una cagada terrible. Gizarteak ba aldaki guzti honen berri. Ez. Lortzen dugunean hori zeo zer positiboa zabaltzea edo salaketen bat zabaltzea eta agertzea, urrengo orrialdean agertuko da zeo zer estigmatizantea eta pertsonen kontrakoa. Orduan oso zaila da, oso zaila da. Oraintxe bertan, prentsa ez guztia, baina ia osorik badauka bideratuta zein den iritzia edo gizarteak eduki behar duen iritzia. Orduan oso zaila da. Eta medio alternatiboak badauz, daukate oihartzun bat. Orduan, horrekin lan egiten dugu eta saiatzen gara, baina ez da bat ere erraza. Pausu bat ematen duzu aurrerantza eta etortzen da olako medio bat eta 4 edo 5 edo 10 atzerantza, baina horrela, zer egin gabe. Guretzat esfortzu oso handia suposatuko duena, bereientzat eta botatzen dute. Orduan, ez gara hor geratuko eta segituko du, jarraituko dugu aurrerantza, baina oso zaila da, oso zaila da. Zakit, honen inguruan pentsatu beharko dugu. Aigea, Gipuzkoan aigea planteatzen elkarte batzuk gaude sare baten, Caritas eta gu, eta Emaus da. Hontan egin duguna lana, hemen gertatu da Antxon manifestazioa, kale gorriko jendea eta hori, baina eske abenduan, hola zitzen baldin badu, ondiagoa dator. Gero kejatuko dira udaletxeak, udaletxeai esplikatu behar zaio baita ere, porque uste dut, eske, ja ez jendea orokorki baizik, administrazioa ez dakizu udaletxea, ez dakite zer etorriko dan baita ere, gezki egiten baldin badugu gauzak, ez? Saiatu behar gera, hori dana moitzen, jendeari azaltzen, bai Bizkaian, bai hemen, esan ez, egin dezakegu beste erabatea eta arazo gutxiago izango dira. Gure lana da. Jendearekin baita ere, kale gorrian dagoen jendearekin kontzientziatzen eta... Nik uste hori klabea dela, ez? Pertsonen ahotseak kontuan euki eta aditzera ematea, ez da? Azkenean batez ere beraiek dira pairatzen dutenak eta... Bai, baina behientzat zaila da, azaltzea, Oso eta gainera baldin mazaude egoera irregularrean, dokumenturi gabe, nora jungo zea? La primera de cambio te pueden mandar, ez? Oso zaila da. Eta hor zer egin dezakegu. Ekin, horre tokatzen zaigu, atzerantza ez joatea. Inurritxoen lana. Bai, askotan geratzen zara apur bat esan ez, zeo zer lortu dugu eta bapatean den atzerantza doa, ez? Edo, jente hartatzeko modu ezberdinak joan dira sartzen apurka gure ereduetan eta joan dira sartzen eta etortzen da olako pandemia bat eta bapatean dena apurtzen da eta badirudi denak behar dutela bakarri jatea eta jendeak behar ditu gauza pilo bat. Guk bezala, nik zaten dio, ni joan beharko banintz beste leku batera bizitzera eta ez dut inor ezagutzen, ze beharko nuken. Pentsatu, eta zure barrean begiratu ia zer beharko zenuken. Joan, eta hori da behar duena pertsonak. Eta gainera, txarto bazaude, fisiko, kisikoki edo, beharko dituzu beste gauza batzuk, nik bezala. Horren, gure azalean jartzea edo bere azaletan jartzea apur bat. Empatia garatzea, ez da? Bai, apur bat, eta ez bakarrik enpatia baizik eta pentsatzea, ni bezalako pertsona bat dela, bere eskubideekin, bere arazoekin eta bere potentzialidadeekin. Orduan, ez direla zeo zer arraroa edo nirekin ez doan zeo zer, ez da? Hor dago koska. Gero, sistema oso gogorra da eta oso potentea eta gero eta lubaki handiagoa ari da sortzen batzuen eta besteen artean. Orduan, hori oso azkar doa. Eta konturatu gabe gainera, orduan, igual beharra izango da hain gogorra, ze administrazio ezaio geratuko ja remediorik eta zeo zer egin beharko dute, baina... Sí, algo de la pandemia buena hemos sacado, que tiene bemoles. La gente que estaba en un albergue de noche, que cena y que desayuna y se va, de pronto la tuvimos que meter en un albergue con una habitación, con baño la habitación y con cocina, en otro sitio mejor equipado. ¿Cómo ha evolucionado la gente cuando le has dado calidad de vida?
gente que problemas de alcohol, problemas de salud mental, empezar a dejar de beber, a tomar la medicación y empezar a leer y a hacer cosas. O sea, hori eman behar digu jendeari, calidad de vida. Da behaiek batzuk kale ingo dute, baina ia gehiena segurazki gora ingo dute. Da hori, pandemia honetan demostratu da. Alberge batzuten hemen Donostin. Oinarrizko beharrak kubrituta ez daukagunean ez daukagu beste ezertara aspiratzerik, ezta? Behin ja hori kubrituta daukagunean agian eman ditzazkegu beste pausotxo batzuk, ezta? Bai, baina estereotipoa da, tipo hori hor dago nahi duelako egon hor, eta alkohola, eta emaiozu zerbait ondo, da ikusiko duzu segurazki pila bat aldatuko direla. Eta eskubide bezala, ez merezimendu bezala, ezta? Bai. Bai, hori, ikusita dago, azken finean pertsona batek, hori, ematen diozunean pertsona bati etxe bizitza edo baskaria edo eta akonpainamendu bat badauka gainera, osea, kasu batzuk ikusi ditugu, eta etorri dira esatera, jo, pandemian gaundenean neukan, hau eta hau. Eta oraintze bertan, hor nago kolokan eta benduan ia zer gertatzen den. Geratuko naiz, hau gabe eta hau gabe. Orduan ikusten da, ateral direla. Eskatzen dutena hori da, ez? Oinarrizko behar horiek kubrituta eukitzea guretzako oinarrizkoak direla, eta beraiek, enkanbio, borrokatu egin behar dutela hori lortzeko, eta gainea merezimendu bat bezala interpretatua izateko, ez da? Eskerrik asko hiruei, eta ez dakit konklusioren bat edo daukazuen mainguruari bukaeratxo bat emateko etorkizuna, ez da? Baina, eskerrak zuek bezalako jendea dago nola argitasun pixkat emateko etorkizunari. Galderarik daukagu? Badaude galdera batzuk, nik uste dut igual gauza batzuk ja komentatu dituzuela, baina nik pasako ditut hemen bidali dizkidaten batzuk txatean, da beste batzuk WhatsApp-ezari dira bidaltzen, ez? Batetikan, igual bi galdera lotuaz, krisi ekonomikoa, lanpostuen galera, pandemiak, batetikan nolako etorkizuna ikusten duzu. Pixkat hortaz haitu zerate. Botako ditut galdera batzuk atera dianak, eta gero jarraian nahi ez duten ari hartu, ez? Bestetikan, lanpostuen galera, robotizazio teknologikoa, enpresek ere badaukate zer egin horretan, hau da, lehen haitu zerate esaten norbanako bakoitza zer egin dezakegu, baina enpresek, edabideek, zer paper betetzen dut horretan, edo pixua badaukate, edo ez daukate, edo zer egin dezakede, zer ez dute egiten. Eta beste galdera bat, prebentzio aldera, zer egin daiteke jende gehiago ez egoteko kalean, jendea galdera potolak dira. Eta gero, azkenengo bat, benetan uste alduzuen, jendartak ezagutzen degula etxerik gabeko personen egoera, benetako egoera. Zaki nahi zuten etikan heldu eta... Galdera potenteak, Ziko gara prebentziotik, igual, errazena, baina, klago, eta zailena martzan jartzeko. Planteatu dugu lehen, etxe bizitza bat behar dugu guztiok, badaukagu lege bat, eta lege horrek, badaukagu eskubide hori bermatuta erkidego honetan, baina gero ez da gauzatzen. Orduan, beste lege bat ez dela garatzen, orduan, prebentziorako, lan komunitario gehiago, etxe bizitza guztiontzat, eta behar duenak laguntza etxe bizitza hori mantentzeko, laguntza eman pertsonari. Prebentzioa ere zer da, administrazio eta sistema ezberdinen arteko politiken lerrokatzea. Eta beste alde batetik ere, izango da, gauza batzuk lehenago aurkitu, edo baditugu beste modu batzuk, oraintxe bertan ditugun politikak etxebakoekin dira, etxebako zaudenean ja, arreta matei izut. Igual lortu behar dugu zeo zer, ez dakit alokairuekin, etxegabetzeekin, eta gauza asko lortu aldira pertsona kalean ez geratzeko. Eta batzuk ez dira inzailak. Ikusi ditugu pandemian zehar eta, entzun ditugu, pandemia, COVID-ari, esker edo ondorioz geratuko bada etxe gabe ez da joango kalera, baina txarto zegoena eta kalera joan da. Orduan, nik uste dute badauzela aukerak prebentzioa, egoera hauek prebenitzeko, eta batzuk oso
errezak hautsa-artean, dira. Bale, bueno, segi besteekin zehaztu zait. Eskerrik asko, Joseba. Joder, nos has dejado lo más difícil. No, a ver, las empresas pueden ayudar, de hecho ayudan, las cooperativas apoyan a las ONGs, a las entidades, cada vez menos, entiendo porque está mal el tema, pero y hay empresas que sí se implican con entidades también, pudiendo ofrecer trabajos, formación a personas que están haciendo procesos. Yo creo que se deberían de implicar bastante más. Es verdad que es una labor de las entidades también, que no estamos haciéndolo bien y no nos estamos vendiendo, pero yo creo que se podrían acercar porque estamos encantadas, o sea, nosotros las pocas con las que tenemos contacto, muy bien. Y lo del paro, pues no sé si va a aumentar el que haya más gente sin hogar, pero es verdad que la gente sin hogar tiene 1000 casuísticas, desde gente con empresas que ha terminado ahí y les conoces y dices, sabe 5 idiomas y tenía empresas y está en la calle, hasta gente que ha venido en una patera, hay de todo. Es eso, cuanto peor vaya la economía, es más fácil que termine gente sin hogar. Yo creo que sí hay que hacer mucha prevención antes de terminar sin hogar. Vale. Mucha asesoría a gente que la van a desahuciar o que no puede pagar el alquiler, hasta en tercera edad, y atarlo antes de que terminen en esa situación. Y evitaríamos que mucha gente terminar esa situación y sería más fácil trabajar su proceso y luego que las administraciones se impliquen y mucho, porque en realidad no sería tan difícil cuando se ha querido, se ha hecho. Es cuestión de dinero, como siempre. Mari, ¿esas personas llegan tarde a las asociaciones? Nosotros, como dentro de la asociación tenemos asesoría jurídica, es verdad que sí nos suele llegar gente, antes más, yo últimamente ya no veo tanto, que no tengo para pagar el alquiler, qué pasos tengo que dar, y gente que no está en calle, y a la que hay que ayudarle para que su situación no vaya peor. Eso es prevención, eso es prevenir la exclusión. Madres solteras, familias en las que la van a desahuciar, en las que tengo un crédito que no sé cómo pagarlo y hace falta una asesoría jurídica al final con un abogado para tramitar todo eso y tal y cual. Y hace falta mucho más de eso. Y esas realidades llegan a la Casa de las Mujeres, llegan a las ONGs que damos asesoría jurídica, llegan a Cáritas, llegan a muchos sitios. Hay que potenciar mucho más eso. Yo me acuerdo de abogados que estaban por ayudar a tercera edad porque les estaban estafando. Las estafas a los ancianos los pueden dejar sin hogar también. O sea, hay que hacer un trabajo y... Bai, olako egoerak ikusteko eta lehenago ikusteko kontua da, badauz administrazioko leku asko, ambulategiak, eskolak, bueno, ez dakita, eta gizarte zerbitzuak, baina oinarrizkoak, jendea joaten da normalean eta errezago, eta hor ikusten dira gauza batzuk. Orduan, olako egoerak, bueno, edo ipintzen badugu fokua ere egoera hoietan, errezago izango da, bueno, gerorako egoera txarragoa ere prebenitzea eta ekiditea. Orduan, ba, bueno, Jose Marik esaten zuena, lehenago etortzen dira, edo beste gauza batzuetarako etortzen dira. Orduan, bueno, ba, kontutan hartzen badugu eta foku aldatzen badugu apur bat, bueno, ikusiko ditugu gauza asko eta gauza hoiek, bueno, ekarriko digute, ba, bueno, ba, zeo zer egiteko aukera kalean bukatu baino lehen. Badago baita ere ezaketen nere iritzia, agian estigma bat baita ere, ez, gure entitateetara iritsi aurretik. Ezakit, azkenean, pues, laguntza Caritasera edo Arratxera edo beste entitate batera iritsi aurretikan egiten dituzten 1000 gauza horra iritsi aurretik, ze azkenean estigma bat dauka horra juteak, ez da? Ez dakit horren, hau da nire iritzia, Naiz eta estigma izan, nik ez dute ipintzen pertsonaren gainean, ardura gure gainean edo gizarte moduan. Eskolan ikusten dira gauza asko, medikuan ikusten dira gauza asko, orduan hortik informazio asko atera dezakegu eta prebenitu aldugu gerorako egoera oso txarrak. Orduan horregatik esan du fokoa ipini aldugula lehenago. Eta informazio falta asko dago. Azkenean, osea, bai, ez dakit Caritas bizitegi arrat, baina eske batzuk heltzen dira berandu, igual ez dutelako ezagutzen hori, edo
leku horretan justo bere kasuari laguntza irtera bat, bat, edo irtera bat. orientazio bat. Eske pentsatzen nuen beste zeo zertarako zela, edo pentsatzen nuen orduan hor bai informazio eza dagoenez, bai agian erakundetatik eta konpromiso bat hartu beharko genuke eta informazio gehiago eman. Agian hasi behar da institutotatik edo bebai egoera ez justo etxerik gabekoen egoera agian zehatz-mehatz tratatzen, baina bai gizarte zerbitzuak edo ez dakit zein formatan, baina agian hori estigmatizazio hori be usten badugu dagoela, hori be bai horrekin apurtzeko edo. Agian pedagogia egin daiteke Hori da. baita ere, ezta? Ez dakit galdera gehiago... Bueno, galdera baino gehiago komentarioak elkarte batetikan ere, pixkat administrazioaren inguruan, fede askorik ez, eragin askorik ez daukagu administrazioan, administraziotikan ez dela gehiegi askorik laguntzen ari, eta eror galdera bat, ez? Eusko Jaurlaritzatikan ere esan dela RGI-arena, que se va a estudiar, baina galdetzen du ea norekin hitz egingo dan, ez? Norekin hitz egingo duten, ez? Orduan, ez dakizu hiri deitu dizueten edo norekin hitz egin barko luken, igual hori da galdera ere bai, ez? Hirugarren sektorarekin hitz egiten dute, baina hori alderdien artean sukaldatzen dute eta hori horrela da. Eta gainera momentu honetan badaukate gehiengoa eta ez dute beharrik kontsulta gehiago egiteko egingo dute, baina gero beste gauza bat izango da aldatzeko ze eragin izango duten oposizioko alderdiek eta elkarte ezberdinek ez dakigu. Lehen gutxi izan dugu, orain ez dut uste gehiago izango dugunik. Oso ondo, eskerrik asko ikusentzule guztiei zuen galdera eta komentarioak egiteagatik. Eta orain ja bigarren partera pasako gera, non giza eskubideen baliabideak eta zuen erakundetatik ekarri dizkigu zuen baliabideak aurkeztuko ditugun, eta horretarako Jon Odriozola, etorri ona, ongi etorri, Jon Odriozola Caritas Gipuzkoatik, etorri zaigu, baita ere, arratsaldeon, Jon. Konta iguzu, ze ekarri diguzu gaurkoan? Esperientzia bat ekartzera edo azaltzera natorrein zuzen ere. Hemen lagunak esan dituzten gauza asko labur biltzera. Guk duela 5 urte erakusketa bat jarri genuen martxan, eta pixka pedagogia ikuspegi horretatik, ezta? Baina batzuetan nola asmatu izaten da arazorik handiena. Eta hain zuzen ere erakusketa martxan jartzeko ideia aurrera eraman gendun, baina ez genuen ez museo batean, ez da kulturetxe batean ere egin. Egin genuen parkin batean, lurrazpiko parkin batean. Eta pixkat hemen metafora batzuekin jokatu gendun. Satorraren irudia etorri zitzaikun burura. Alegia, satorra da animalia bat, antza, lurrazpian dagoena eta itxu omen da. Baina lurretik ateratzen denean, gure baratzean zuloa egiten digunean edo gure belardian zulo bat egiten digunean, borduan asarretu egiten gara. Itxua errebelatu egiten da eta zuzene gorriak eta bi pasarazten dizkigu. Gizarte bazterkeriak nahiko antzekoa da. Badakigu egon badagoela, baina gure inguruan gertatzen ez den bitartean, beste batzuen arazoa da. Orain, gure auzoan kutxazain automatiko batean norbait lo ikusten baldin badugu, edo gure etxe aurreko bankuan norbait lo ikusten badugu, orduan ja urduritzen hasten gera. Orduan, zera egin gendun, eta pixka bat irudi batzuekin pixka bat dantzatuko dugu hau, eraman gendun, hain zuzen ere parkin batera, Donostiako erdigunean dagoen parkin batera, parkin hau alturaz ere ez da oso handia, orduan betetzen zintuen zenbait baldintza, eta hain zuzen ere hori da izenburua, gizarte bazterkeriari begirada bat. Okendo parkinaren gendun, egun batzuetan hortxe euki gendun, ez genuen publizitate askorik eman, zen nahi genuena zen persona parkinan sartzen denean zerbaitekin topo egitea. Kalean jendearekin topo egiten dugun bezala. Orduan, parkin batera, noski joaten gera nera, kotxea aparkaltzera eta kotxea ateratzera. Baina, joan ala, sartu ala,
letrero edo mezu horrekin bat gidariak ikusten zuen, ezta? Bertan jartzen du, hemen ikusiko duzunak errealitatearekin zer ikusia du. Pixka pelikuletan bukaeran esaten dara, kasu honetan hasieran jarri gendun. Eta leku ezberdinetan, parkineko leku ezberdinetan, zenbait panel jarri genitun. Panel hauek guztiak kartoiez eginak dira. Gogoratu kartoia dela elementu bat kale gorrian dauden personak askotan erabiltzen dutenak gauza ezberdinetarako. Babesteko, berotasun bila, aterpetzeko eta beste. Eta hementxe dago hau adibidez kale gorrianen irudia. Horma bat, non azaltzen da manta bat, playera batzuk, ura, eta gero baita ere enlaze bat. Enlaze horrekin, mobiliarekin, Caritaseko webunera joateko aukera zegoen. Eta horrek uste duzuen bezala ezkerraldean azalpenak ematen dira pixka bat horren inguruan. Pixka bat azalpen horiek, era honetako karteletan erakutsi genituen, egin zuzen ere, eta bertan azalpen guztiak azaltzen genituen. Estan bakoitzean azalpen bat erakusten gendun, non bertan azalpenak ematen genituen azaltzen zen gaiaren inguruan. Kasu honetan, bizitzaren ikurrak, pixka eta aurrera ikusiko dugu. Aurrera ingo dugu, eta hau izan zen immigrazioarena. Ikusten duzuen bezala, immigrazio beti maletekin identifikatzen dugu, batera eta bestera joaten geranean maletak erabiltzen ditugu, bidai egiten dugunean maletak erabiltzen ditugu, eta hemen konplizitate bat izan gendun. Ikusten duzuen bezala horre ezkerraldean azalpen azaltzen da, maletak daude eta bi bertsolariren bertsoak azaltzen dira. Bertan, Maialen Lujanbio eta Ametsa Arzailusek txapelketa batean botatako bertso batzuen erantzunak dira. Gehiago du gutxiago gaiak zioen, zu autobusean zoazen bakoitzean zure ondoko eserlekua beti utxik dago. Eta hor bakoitzak bere kontua kontatzen zituen, ezta? Eta hor Maialenek besteak beste bere bertsoan esaten zuen, dirua behar zuela bere herrira itzultzeko. Eta hemen ere anedotak topatu genituen, hau da, denboraren poderioz txamponak azaltzen hasi ziren. Jendeak entzuten zituen bertsoak, eta jendeak txampora botatzen hasi zen. Beste elementu bat ere hor azpimarratu nahi dudana da argiarena. Argiak erreklamo bezala erabiltzen gendun, eta hain zuzen ere bekaldean zenbaki bat jartzen gendun. Izan ere, eta hemen erantzi nahi du beste gauza bat, diptiko baten gendun, eta diptikoaren barrukaldean azaltzen gendun plaza ezberdinetan ze gai jorratuko gote genituen, gai zeuden, eta zenbaki bakoitzaren lekuan gaia jorratzen genuen, immigrazioa ikusi dugun bezala eta besteak. Beraz, hau gidariaren kotxearen kristalean azaltzen zen beti. Orduan, norbaitek bertako berri jakinea izan ezkero, erakusketa batean egiten duten bezala, bisita gidatuak egiten dira bezala, ikusteko aukera zeukan hain zuzen ere. Jarraituko dugu aurrera, eta beste irudi batekin, hau da bazterkeriaren irudia, esan bezala hor ikusten duzu zenbaki bat, hor lehen erakutsi dizuedan azalpen azaltuko litzateke, non ezkerrean azaltzen den, eta etxe moduko bat azaltzen da, baina kalearekin zer ikusia duka. Eta kartel horretan gazteleraz esaten du exterior, kanpo aldean dauna, eta etorkizun batean igual bere zure etxea bihurtu daiteke hain zuzen ere. Pixka bat, jazten genuen egungo errealitatea eta errealitateak. Bizitzaren ikurrak, noski parkin batean seinalitika bat egoten da beti, bazarrak ikusteko, eta hementxe ikusten genduen, ohiko irudiei, ohiko seinalitikari guk beste gauz batzuk erantzten genizkion. Stop gizarte bazterkeriari, aurrera animoak emanaz, eta beste. Urrengo bateri ingo diogu. Buruko gaixotasuna. Gai alorra ere oso garrantzitsua da, batzutan hemen estigmatizazioak ere asko daude, aipatu dituzu zuek mai inguruan, eta hain zuzen ere, gaia ez da gaurriko ontzaren ez dula. Izan ere, esaten da, etorkizun hurbil batean, gehiago edo gutxiago buruko gaixotasun bat izango dugula guztiok. Horrek ez du esan nahi, ero bihurtuko geranik, baizik eta depresio bat eta auta beste, buruko arazo horretan, buruko gaixotasunaren baitan sartzen baita. Gero, hain zuzen ere, leku batzuetan kartel batzuk jarri genitun. Eta bertan, kartel hau azaltzen da, es más lugar para un cartel, mucho peor para una persona. Eta kartel hau, ekarri egin dizuet. Ze usteet, askotan esaten den bezala, kartel batek, irudi batek baino pixu gehiago daukala. Eta egia esan, izan zen kartel bat, bere oihartzun handia izan zuena eta zeresan handia eman zuena. Eskara joango naiz.
Voluntariak, gure erakundeetan, pixkat azpimarratzen baldin badugu zerbait, voluntarioak dira. Bereien eskuzabaltasunari esker, gauza asko egiten ditugu, eta hemen ere puzleo bat egin genduen, eta guk ere gure voluntarioi eskerrak eman genizkien. Hurrengoan, giza biziklapena, guk adibidez Caritas Gipuzkoak badauzka kontenedore batzuk non erropa biziklatzen dugun, eta bertan prozesu horretan lanean aritzen diren personak, baitare bizitza duin baterantzko ibilbidea egiten du. Hoi pixka bat hori islatu nahi izan gendun, non erropa badago, kontenedorea dago, eta gero oinez, ea ateratzen garen, aurrera ateratzen garen. Bizitzaren mezuak, hau ere oso esanguratsu izan zen. Ikusten duzuen bezala horman azaltzen dira zenbait mezu, eta mezu horiek hemen kartoia dago elementu bat bezala, kale gorrian, eta tamalez gure hiri eta herri askotan ikusten ditugu eskean persona asko kartelaren mezu baten espean. Eta hemen eraurtako mezua jarri beharrean pentsatu gendun gure gizarte hezitzaileak harrera egiten zienean gure erakundera laguntza esketortzen zirenei zer nolako mezuak esaten zizkiaten. Eta mezuak ikaragarria dira, eskerrik asko entzuteagatik, ziur nago zui ere gertatu zaizuela, ez naiz ikustezina, aurrera egin nahi dut, era horretakoak. Eta bide batez, hain zuzen ere, beste panel batean jarri genduen aukera, personak edozeinek bere mezua jarri zezan. Orduan, pixkat parte hartzea ere bultzatu nahi izan genduen. Maiaren elikagaiak eta harimarenak alegia. Jantokiak baditugu, kale gorrian daudenak etortzen dira, baina nik beti esaten dut, mai inguruan biltzen geranean, gauza batek aberasten bagaitu, otorduaz gain, bertan sortzen den giroa dela, tertulia, hain zuzen ere. Eta nik uste hori islatu nahi duela honek guztiak. Ez dela bakarrik mai inguruan esertzea eta jatea, baizik eta hor sortzen den giroa, ez da berotasun hori, hain zuzen ere. Gizartearen bazterkeria, bizkarra ematen digutenean, hori da gauzariek gogorrena, eta batzutan ez gara koziente bizkarra ematen ari geranik. Eta, erakusketa hemen bukatzen zen, hain zuzen ere, hasierako mezu antzeko batekin, ikusi duzun guztiak, errealitatearekin zer ikusia duka. Erakusketa honek bere jarraipena izan zuen Gipuzkoako herri ezberdinetan, ez genion publizitate askorik eman nahi izan, bati bat hori bilatu nahi izan genulako, ezuste hori ez da. Jendea aparkatzera joaten da, eta nire plaza batean, lekuan norbaitek kendu dit. Eta zerratik kendu dit lekua, pixka provokazio hori bilatu nahi izan gendun, eta egia esan, erantzun polita jaso gendun, aurkeztu genuen herri ezberdinetan. Gure helburu hori zelako, batzutan satorrarena egiten dugulako, eta bigarrena atximurra egitea ere komeni izaten dalako. Akulu lan egitea, jakiteko, errealitate horiek egon badaudela, eta zuek horren adibide argi zeratela zuzen ere. Eskerrik asko, Jon, atximurre egiteagatik eta jarrai dezazun atximurka egiten. Eskerrik asko. Horrelako gauzak ekarriz. Zuk, Maria, bizitegitik. Uste du lehen. Barkatu. Bueno, Jose Mari Larrañagak aurkeztuko du lehen da bizi. Beraiek ikusezinen irratia aurkeztuko digute. Eta hau ere Jonen erakusketa bezala ez da bakarrik etxerik gabeko pertsonen errealidadean oinarritzen, baizik eta gizarte bazterkerian edo gizarte bazterkeria arriskua daudenen pertsonen bizipena jaso nahi dituzte irratioaren bitartez, ezta? Konta iguzu, zehazki, bai. Asmoa zen, pixkat, ikusezinak esklusioan daun jendea, baita ere elkarteak edo kolektiboak ez daukana hitz asko, ez? Hoiei azaltzea, ez? Ematea espazio bat, hor azaltzeko bere gauzak, bere egoerak eta denuntziak, eta, hasi genuen, oain ipiniko duzu, hasi ginen irratiarekin, gero Facebook, bloga eta hortik egia espanditzen. ¿Qué quiere ser Ikusezinak irratia? Ikusezinak quiere ser algo más allá de una página web. Algo diferente en unas redes donde compartir problemáticas, experiencias y mensajes de igualdad. Quiere ser un hueco en el ocio y el tiempo libre para que las personas en exclusión o en riesgo de estarlo, den a conocer su experiencia de vida, sus puntos de vista, su realidad.
Queremos que Ikusesinak sirva para integrarlos en la comunidad. Que sirva como herramienta de empoderamiento. Que sea un lugar de intercambio de experiencias de una forma transversal. Un espacio de colaboración que genere espíritu de integración. Que sensibilice sobre los colectivos en exclusión o sobre las problemáticas más invisibilizadas de esta sociedad. Violencia de género, personas con enfermedades raras, asociaciones vecinales, culturas alternativas, inmigrantes, asociaciones que trabajan desde las... Elkar ezagutza, elkarlana, espazio komunitarioak sortu, proiektu honetan helburu askotarako eta pertsona guztientzako dago lekua, jendarte justua, solidarioa, anitza eta parte-hartzailea dugu oinarrian. El conocimiento mutuo, la colaboración, crear espacios comunitarios. En este proyecto hay sitio para muchos objetivos y para todas las personas. Tenemos como base una sociedad justa, solidaria, plural y colaborativa. La voz de los invisibles, de los invisibles, de los invisibles. Bueno, pues es un espacio donde queríamos, que está costando, dar voz a gente que está en la calle, que está en el centro de día y participa en varias historias, pues que pudieran explicar lo que ellos quisieran, desde su cultura, su viaje, cómo lo estaba viviendo, lo que le apeteciera. Con el COVID y con los albergues y con todo esto que se ha abierto también, han participado, hay un cacho en el que se llama Detrás de la pandemia, en el que la gente explicaba cómo lo estaba viviendo en los albergues, los miedos que tenía, todas las situaciones, ¿no? Luego también hay muchísimas entidades que necesitan voz y se han sumado y pues desde ahí se está haciendo pues eso, se está expandiendo. Y un poco es el plan de Ikusesinak. Quisiéramos implicar más a las personas usuarias, pero está costando. Está costando pues porque les cuesta dar la cara, les cuesta hablar. Bueno, seguimos. ¿Dónde se puede escuchar Ikusesinak irratia? Podcast bat da. Podcast bat. Bai, dago web entzun horrian gai? sartzea. Publizidadea egin, Ikusesinak ipini eta saltzen da, tak lena. Oso ongi, Bai. oso ongi. Bai, eta gero Facebook eta hortikan ere, bai, da sareak behar degunean zerbait egin, hortikan bideratzen dugu, eta bai, Oso ongi. nola egiten dugu. Jarraitu, ahotxoiek zabaltzen. Eta Marie Barrondo, zu bai, etxerik gabeko pertsonen inguruko proiektu pedagogikoa, bai, zehazki etxerik gabeko pertsonen inguruan. Hori da. Zineforuma, ezta? Hori da. Kontatu. Bueno, Homeless Film Festival deitzen da. Hasi zen Erresumo Batuetan 2011an, eta bueno, Bilbora heldu zen 2016an. Bizitegin egiten duguna dira bi gauza. Alde batetik pertsona erabiltzaileekin lan egiten dugu, eta urtean zehar ensaioak egiten dituzte antzerki lan taldean, eta laburmetraia nola grabatu bai ikasten dute. Orduan horretarako bizitegin ditugu bi antzerki lan talde, Kuskurrun eta Zenbatu taldeak, eta ostiralero biltzen dira ensaioak egiteko, gero jaialdi egunean obra aurkezteko. Eta beste alde batetik, laburmetrai bat nola egiten den apur bat lan azaltzen zaie, kamarak nola erabiltzen diren, gidoiak nola egiten diren, eta erabiltzaileak egite dituzte euren laburmetraiak. Eta gero Homeless Film Festivalean, jaialdian bertan, aurkezten dituzte antzerkiak eta laburmetraiak. Honekin zer egiten dugu, alde batetik protagonistak eurek abotsa dekote euren bizipenak edo behar izanak azalerazteko eta jendeari heltzeko, eta holan sensibilizazioa edo kontzentzatzeko jendartea gai honetan. Eta beste alde batetik lan egiten dugu instituto edo unibertsitateekin. Honetan,
lan egiten da ikasleekin. Egiten dena da institutotara jo, edo unibertsitatetara jo, eta han erabiltzaileek ematen dituzte euren testigantzak. Hemen azaltzen dute zeintzuk diren euren egoerak, nola heldu diren kali gorrira, edo nola dauden orain bizitegin, zer egiten duten euren egunerokotasunean, eta holan ikasleak sentsibilizatzen dituzte, eta animatzen dituzte laburmetraiak egitera. Orduan, institutu bakoitzean edo unibertsitatean, laburmetrai txapelketak egiten dituzte, eta holan bebai gero, Homeless Film Festivalen jaialdian aurkezten dituzte, eta holan bebai jendartera heltzen dira laburmetrai horiek, sentsibilizazio forma baten bidez. Orduan, apur bat igual erantzuten du, lehen egon garena berbe egiten, nondik hasi behar gara sentsibilizazio hori egiten, jendarteak badaki kale gorrian dagoen jendearen egoera, agian honekin saiatzen gara apur bat, alde batetik erabiltzaileak edo kalean dauzen pertsonak euren historia kontatzea eta euren ahotsa entzutea, eta ez gure bitartez edo zer pentsatzen dugun guk nola bizitzen duten eurek egoera hori, eta beste alde batetik institutuak edo unibertsitateak sartzen honetan gero gure etorkizuna izango delako. Orduan zentzu horretan saiatzen gara jaialdi hori horrela bizitzen. Jaialdiak irauten ditu 2 egun, goizak dira institutuak eta unibertsitateentzako, eta arrasteak dira jendarteari begira eta jendartera zabaltzeko. Eta oso aukera polita da bebai, etortzen direlako kanpotik beste erakunde batzuk, antzerki lantaldeak, adibidez Madrileko edo Sevillako antzerki lantalde, beste erakunde baten lantalde hori dutelako, eta datoz ona, eta euren antzerkia bebai egiten dute hemen, eta oso jaialdi polita. Irudietan agertzen dena da pasaen urteko laburpena. Orduan hor agertzen diren irudiak dira, jaialdian bertan agertutako antzerkiak edo laburmetraiak, edo kasu honetan dagoena da premioak ematen direnean laburmetraiaren txapeldunera. Gutxi gora bera hori da. Eskerrik asko. Azkenean, ze beharrezkoa den pedagogia, zuetako pedagogia bakoitza ez, eta beharko liratekenak azkenean gizarte solidario eta justuago bat egiteko, eta sentsibilizatuago bat eukitzeko, ez da? Azkenean, bestela, gizarteak ez dakit jakingo luken pertsona hauen berri, ez da? Ez dakit komentariorik edo daukazuen. Pixka bat aipatu duzuenaren arian uste erronka handi badaukagula, ez da? Tarteka marteka, igandean kale gorrian dauden personen eguna ospatuko dugu, eta edabideak ate jokarituko zizkigu aste honetan, eta beste. Baina astelena ere iritsiko da, ezta? Eta astelenean, elkarri begiratuko diogu, eta zenbat edabideetan atera gara, bestegotan. Baina gizarteak jarraituko du, akaso, bere bidearekin, ezta? Uste lan handia dagoela egiteko, baina ni uste gero berak aipatu den bezala gazteekin, eta gazteak baita ere olako erantzun oso kuriosoak eta bitxiak ematen dizkizute. Ikuspuntu berezi bat daukate, eta asko daukagu beraien gandik ikasteko. Uste batzutan gu daukagula errezeta, baina beste leku batzutatik ere etorri daitezke errezeta. Orduan, uste hortan alegindu behar dugula. Alik eta ez horru gehien egiten, baizik eta alik eta mezu duinenak azaltzen, eta gero bakoitza bere bidea ikusi dezala. Bere konsekuente izatea gizarte honetan oso zaila da, dena dakigu hori, baina ni uste bidei lagun asko ditugula, eta horiekin bide bat egin dezakegula. Aldatu ez dakigu zenbat aldatuko dugun, baina bintzat ezin dugu isildu, eta hori uste erronka handi bat daukagula esku artean. Bai, dudi gabe. Bueno, ez dakizu ze gehiago daukazuen norbaitek, baina saioarekin bizkat amaitzeko, Jon Martin daukagu hor, ez dakit lagundu dugun bizkat inspirazio bila edo gehiago nahasi dugun, baina, etorri ona. Hauxe aiete jauregia da, eraikin paregabea,
Lanpara eder lur egurtsua, dotoretu den abea. Baina ez dugu denentzat horren, erresa beti sarea. Zein desberdinak diren batzutan, karakola ta barea. Zenbat lozaku ikusten dugun, kaletatik goazela, gaua airean pasatu behar, ez bero gailu ez logela. Beste aldera beiratzen dugu, ikaraturik bezela, seguruenik ez pentsatzeko, geu izan gintezkela. Gure gizarte kapitalistak sortu digu mila premi, etxegabetze gehiago noski, guri etzaigu komeni. Elkartasuna trampa bat baita, ezin baitugu eskeni. Lehenik ogia lapurtu eta gero papurrak eskeni. Zenbat pertsona kale hotzetan, utzi izan diren larri, etxe bizitza eskubide bat, dela egin nahi dut aldarri. Aldundiek ta udalek entzun, behar diete elkarri. Ta aitzakiak jartzea utzi, baliabideak jarri. Bakoitzak jarri behar genuke, gure gandik zenbait ale. Etxerik gabe dagon jendea, jendarte baten seinale. Egoera hau alda dezagun, ezin dugu esan bale, inor kalean geratzen bada, geuk egin diogu kale. Eskerrik asko. Bueno, eskerrik asko, Jon, zure bertsoagatik nik uste oso ondo jaso ditula hemen komentatu ditugun aspektu asko, ez? Gizartearen paperaren ardura, administrazioei belarritik tira, eskubideen aldarrikapena, ez? Nik uste modu borobilean egin duela pixkat bukaera eman, ez, saioari. Así que eskerrik asko.
Bueno, eta gu gure partetik ja bukatzera bidean goaz, eta bueno, nik nire partetik eskerrak eman nahi nizkioke Idoiari dagoela hor bestaldean itzulpena egiten, Peiori, ekipo tekniko guztiari, zuei hemen egoteagatik, ikusentzule guztiei hau posible egiteagatik, eta bihar hemen beste saio badaukazue, baita etzi ere. Bihar Jon egongo da gainera hemen aurkezle moderatzaile gisa, errefuxiatuen inguruan, eta asteazkenean ezgaitasuna duten pertsonen inguruko saioa izango da. Sike seitan, hemen daukazue hitzordua. Mila esker guztiei.